kaltzakortak, izkuntzaren obekuntza testu lanketarei buruz hitz egingo duzue. Egun hon, danoi, eta Eskerrek asko etortearen, ez duen nik eskarrak emango dani eta ze Xabierrekin jaue gure partez, orduan gu apuntakoa berakin jauen ongi etorri eta eskerre horrei, eta azikoa bizkat, e, azaltzen gauk aurrekarri ekarri dauneona. Baina, e, nik eh, eh, gaixaz hasi e, baino lehen, nahitzat Xabi Errei gauzatxu bat ezan. Eta, klaro, klasiku geupe irakurtzen duzela, eta, bueno, a, e, geu, geube hor proiektu barrungaz. Baina, e, nik e, erritxarren aldebe nahi dut bizkat egin, eta zaten dut, ana irakurrien birdule. inbirdule. Ondarruko oitzurak, eta gauza asko lantzen dizelako, eta gaur egun galtzen da zenak, ordun, Tartekaten dauzela, bai klasikuk, eta bai, ba, bueno, gaur eguneko zebestelan, alnaurkizia eta sekulestia jako klasikuk izatea, espaduz geuk eskoletan irakurten. Ordun horretxeaz nireban hasi nazi, Leide Bilbao, Kirmen Uribe, erritxarrei, ba, euran tokizia bueno, e, eta gokizien lekun Bueno, eta hon, ba, geure gaire joko. Eta da, e, irugarren zikloko proiektu bat, azalduko, irugarren ziklo osun lantzen dana, eta bizkat ulertzeko, kokatzeko, E, taldel talde elkarrera lan etxen dugu, eta horretan gelak, daz, bueno, beste aurreko ziklutan bai, baina, bueno, ni pixkaz ga, irugarren ziklun, eta da, kla, e, gelak e, iru taldetan baratute. Eta hizkuntza e, lantzeko, matematika bai, baina, bueno, gaurku hizkuntza denez, ba, hizkuntzan zentrata, e, etxen dugu, iru talde, bat ilantzen dugu, xabierrek azaldu da ben, e, irakurketa dialogiku, talde baten, beste taldik lantzen dau gramatika eta beste taldik testuk. Eta hori ordu terdiko saio baten eskaintzen dau ordu erdi irakurtea, ordu erdi gramatika eta ordu erdi testuk sortzea. Eta arratzaldin txandatzen guz, ordu e, irutaldik, iru e, iru ezberdinek arratzalde guztin. Ordu, e, ipuinean jota, gaur e, jota, e, zango zelan ondala urte asko hasi ginen, eh, Agustin Zubikarei lehiaketa sortu zen, herri Agustin Zubikarein omenez. Eta ordun eh, lehiaketa horretako ikaslik ipuinek idatzi bizitzuen. Eta ze pasatezan, badak idau danok, geletan zer gertaten dan, batzuk dile famok idazten, da beste batzuk ezain famok. Hor dun, lehiaketa horreta ez, ez, ezin ez aurkeztu birre ba, gelan badakazuz hogei ikasle, hogei ipuin. Hor aurretik, eguen irakasdian lana, ba, zeintzuk aurkeztu, zeintzuk bai, zeintzuk ez danotakia hon modure. Ordu nik aslik, azizin, e, baipuine idazteko gogu galtzen esango. Eta hori gu ez gaz lehiaketian aldekuk, eta ez toga postu itzen, ba lehiaketi eta benga eta lenga, ire bat zimerdote ez. Baina, klaro, ikaslik, tontuk ezti, nesate ben, nik zetako idatzikot ipuine beti jonek idabazten badau. Ordu, nik ez dakat motibazio bat idazteko. Ordu, bueltaka, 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 ibilion doren, erabaki gendun, garrantzisek eh lehiaketi eta ikasle guztik idazti ipuine. Eta gero gehu irakasleok aukeratu, bai xilin, aurkeztu bizinak aurkeztu, eta bestik, ba, ba, no, gelan gelitzu. Baina gelan gelitzezin ipuinei izentzu bat emon. Eta zentzu hori emoteko, pentsagen e, onena zala, ba, e, ipuñ horretatik, ikaslikin lan du, eta ipuin horretatik, talde bakotzeko ban aukeratu eta ondoren antzarkixe bihurtu. Orduan, gaur egun zelan lantzen duen. Eta honetan atzetit datoren gauza bat, eta da mantako gauza bat. E, Ikaslea bakotxak, e, aurreko ziklutan handute dakar ipuine irugarren ziklure, eta idazten azten ga, e, kasturtea zieran, ba, ipuinek idazten. Bakotxak ekarten dago txetik edatxitxe, beste batzutan taldin idazten da, beste batzutan e, ikasle bate izaten gako, bueno, ba, on idatziko zuet danok ipuin baten azieri, eta gero itxen gelan, kartak modure banatu, ba nik, nik idatzi pasa, eta bueno, aldatu, beste bat ekitzen dago korapilu, eta behin korapiluen indidakarren be trukatu uren artin, eta e, gero ba, beste batek amaieri. Orduan, ipuin bat da ba hiru pertsonen artin. Eta hori hori, ba, e, horrek esanguratzu de, da, esaten ene, ba nik honen ipuin beste amaiera bat neukan pentsata, edo beste korapilo bat, baina ba, horrekin jabenaz be, konformena, eta bueno, euren arteko harreman, ba, maho, maho, maho sortzen da. Eta beste, e, beste, ba, beste batzutan, etxen dugu, ba, gaixe moni idazteko. Badibidez, Ba, dibidez, e, pentsa, ba, eta on, ondarroko arrigorri ondartzan elkartu ziren. Eta ordun norbe sortzen di, ba, ipuin dezberdinek e, gai baten ingurun. E, beste batutan librik izaten di. Ordun, ekartzen dabe ipuine idazlik talde txikire, taldik di, ba, e, kasli kopurun arabera, ba, zei, zazpi, bost, segun ze, gelan zematik azlela zen talde txik izin eh? Beste txald, taldik bixen bitxartin, dazgela barrun batzuk irakurten, eta bestik gramatik itxen. Eh? Osa, idei indaizuen, mazeran dan, geli banatute. Testukin arduratzen dana, da, e, da, irakurtzen dugu ikasle bakotxak, beran ipune. Eta bestik, beste beran taldeko ikasle ikaslik, etxen da bena da, txiki bat danak, apuntik hartzeko. Hau de, joan irakurten, ni entzutena, Eta itzen dut, ba apunta, badibidez errepikapenak enjau edo estauen, eh aditze ba lehen aldian erabili dau. Eh hor koherentzia agertzen da erosta agertzen. Deskripsioi ondoen jau. Zeure padauk ezpauta batzuk ba zertzu kontu neuki. Eta beti era positibun Ipuñi irakurri ondoren, etxendabena da, txandaka eta ikasle guztik parte hartute, euren ere txixemon. Aba, niri guztata, edo hor sartzen bozu, hor e, sarreran behar bada, ez azu, aipatu zu pertsoni, baina gero ez da agertzen. Edo horren deskrizin nire zu, ondoin, horri pintxen bozu ez da izer, eta beti kritika pozitibun barrun, dan ataz adi, eta dan entzuten, eta danataz parte hartzen. Oizida, azken maten importantite. Eta ordun bein behin danak irakurri da benin, euren ipuñe eta euren balorazio nire entzun da benin, dana nahin joan nin, ataten duzia, e, ordenador txikisek, zan daigun, eskola 2.0-ko ordenadorak. Eta hor, ikasle bako batzatzen patzaten dau, beran ipuñe, ordena gaiure. Eta hor, azten da, e, irakaslean papera, e, ba, ja, zuzenketak, gramatikal zuzenketak etxen. Baxi, ja, akatz ortografikuk, ero ja, beste... Beste ikuspegi batetik. Baina ikasle posita, ze, beran ipuñe baloratu izenda, da, bestik entzun dabe, irakasleik, egin badau komentaizu eros badau ja ikusten da, beran, osea, segun, ze premian arabera, eta beti behera pozitibun, eta danak injabenez, beti baloraten dana parte hartzen da bela, eta euren alegin eta zela itxen, orduan, zuzen dute, eta hori puñu ja, gorde da. Orduan, hor lan dakauz, ba, ba, ikasle bako txanak, sortzi amarri puin, gorde da. Hori izaten da, e, normalin, hazi e, irailin, eta ba, mm, zango, urrisan amaiera arte, gutxi gora berako bat nazaten, eh? Eta hor bixen zartzen da gero, albisti, Albiztian zentzun, albizti lantzi. Albiztian zentzune edalako, eskolan ataten dan iruileroko aldizkaixe kontu kontari motzin izeneku, horrako albiztik sortzi. Orduan lantzen da bai testo modun eta ja, ba, erburu er, e, jakinen guratzu bateaz. Ze bazaten da ipuinekin? Bueno, ba, ipuine horrek ja ordenagaiutan daz gordeta, ikaslin karpetetan, eta urtarrilin oportatik bueltan gato zenin, berreskuratzen di ipuinak. Eta, klaro, askotan bazaten da, ba, talde katze eri gelaku aldatu txin daule iru hileroka. Orduan, e, urtarrilin gato zenin, talde barriz eta zen je, eta ikasle bakotxak ingo dago, talde barrizin, berani ipuñ, aukeratu ipuin bat, bat, ero pare bat, ero igual danak, segun astixan arabera, tengo dago irakurri. Eta orduan, Jungo di, beti be kuaderno txikixin apuntik hartzen, ha, hau ba, egokixe da antzerkixe bihurtzeko. Ero hau ez egokixe, ero hau gixea guztaten gata. Ero hau gaixau, ze beti zatetzau, gero horrek antzerkixok gainerako ikaskiriei, oza, bez, eskola guztin antzestuko di. Ordun bizkat izan ba, umientzako egokixek, beti normalin, guk izan beste be behokitzen, beti ikutzen dabe, ero bat ema bastartu dalako, ero bat ema teiztai ero eurek ja lehintzen di puine aukeratzen, antzerkisi bihurtzeko, biskate, esan daigun, moraliniak arrena. Ez, eurak, ja, badak isi bera, ba, eta bebai askotan lerrepikatzen da igual, ba, mendire jun eta galdutako, eta, bueno, edade horretako ikaslin, ba, gora berako gaix. Orduan, horrasten daia, antzerkisan ezaugarrisek lantzeko e, pausuk. E, da, irakaz dipantetan da, ba, bueno, antzerki batek zertzuk eukibideu kontun, ez? Badanotak hione, ba, gidoi edabili bide, narratzaile bat sortu bide, pertsonai batzuk sortu bida be, espaduk ez Batzutan, eh, e, ez dut zuze, ikustez dut zuze, honen ipuñetik zelan natako antzerki bat. Baina, ez dut, honek ez burut ezainka. Baina, benetan, euren taldin, alkarri lagun dute, zelan eh, lortzen dan, gero hori, a, eh, benetan, antzespena jaten dan ipune sortzea, sinistu bezilekin. Eta amendik, e, inbitatu nahi nuke Josizierra Sierra hor da, eta bai, izkoaltza eta zaz eta gara, unhi badak izu sazena zazena eta gu ondarrun. Baina, e, guri bazaten gakune da, amengaz gu kontaten eta diapositiboa txubatzuk erakusten. Baina, e, hori grabata balego e, ganoraz, e, igiru hori egunero gertatzen da nan txesto txesten, egunero egunero baina osak oso bat ala guk hemen azaltzen daune eta naidone zuei e, transmitiu baina beste bat eskolan neoten dan giru benetaku alkarri launtzeku alkarreaz parte hartzeku eta hori ba bertati bertara zeinoi saiatu izan gau gure grabaketa kaseru kitzen da gero han gelditzen di bizkat baztertute bueno horretxetina esaten aprobetxatena vale Ordun aprobetxatena, bai, ba, botatena, mazixe eta jak zu orzaz eurek ordaz, ba, eta gu amen. Horretxe etxe, ba, or, on bera, lehen berak bidixi da on leutak bera nien bidixi, eta orduen, ba, e, bueno, aprobetxa, parentesize kikata haine. Hemen familixean gazen ez danok, da hori ba, listo, kikata. Bueno, orduen, e, baduz ja, antzerkixeak esan daigun, e, testu ustade voltatute sortzen, eta hauran hartin banatzen eta eukibi kontun, adibidez etorri barri bata, ikasle etorri barri bat, ez da, gelan. Eta eure badakixe beste gainerako ikaslik, arek ba kosteengoak onari testu ikasti, e, beran papera. Ordun benetan da harri garrixe edo zailtasun bat agerren ikasli adibidez ba arazo bat aukeba buruz ikasteko, ero beran papera horitzeko eurek, euren hartin, zelan e, konturatzen din, ero, zelan dauken empatixi, da zaten dabe, bueno, bazu tranquile, zu narratzari tranquil, izan goza eta eh? papel zu zata, aurrin. Orduan, zu, irakurri, eta tranquil, tranquil Eta euren hartin, zelako giru benetako sortzen dan, giro positibu eta biharreako. Bueno, gero, zango zu, eh? ordu erdixin horre da, nok. Bueno, ba, bai, egixe da, ordu erdixek, ez da bela emoten hasti asko, baina gero, ba, bueno, e, antzerkixek, etxeko egune ipintzen daun enin edo urreatzen duen enin, bartu birzaten di, errekreoko orduk. Ze lauretan gaur egun ikaslik, eskolatik urten da gero asko okupata okupa eta testabe aztirik eukitzen gelditzeko, ba inglesa dala, ero musiki dala, ero orduan errekreoko orduk. Eur ordu, paskaldu aurretik, ordu asko da zela, baina beretan merezida bela peni, sortzen dan giruk eta humik eukitzen daben parte hartzeko eta ikasteko goguk, ba merezida bela hau aurre dutik. Bueno, ben ja e, bizkat urreatzen du nin e, paperaia bizkat ikasitxe dakau nin, ero antolatute dakau nin, testo modu neratute dakau nin, pertsona banatute, eta ja bizkat hori dakau nin, dator ez prestateko uni, dekoratuk izan daigun. Ordun horretaz be, eurak arduratzen di. Talde bakotxeak txak dau, ba, adibidez pentsa, mendiku izan dutena, mendiko gaixe bada, da, ba, eurek pentsaten dabe, ene, ba, dekorau bat. hartzen dau kartoik, paperak, eta bebai, ba, ikustu ez modu nahi argazkixen, zelan, zelako girun, ba, ene nik engot marrazkixe, ez ni pintxe engot, nik ez daize, ero, ba, alboko taldeko ezkatuko tzau, ez kuo ez daize, euren lartin zelan onartzen daben, da zelan azarre bape barik, eta zelako giro pozitibun e, prestatzen daben, e, ba, e, eta gauzak. Eta, bueno, behin dekorauk eta proparatak haunin, eta ja, entzaisutxuk egin jakauzenin, Eta ez pentsa jantzi baik eta torten dinik, eh? mozorruk, epizaten da, bigarren inauteri bat eskolan, benetako. Eh? Eta gero, urrengo pauzu izaten da, kartela prestatzi. Eta kartela da, ba, eskolan zigripintxeko, ba, zein egunetan, noiz, da zelako zehan mota, zein zu dedin, eta gauzak itxeko. orduan, kartelan ezaugarri xepe, lantzen dior. Kartel batek, zertzuk ezagarri eukibidea bain kontun, ba, testu literario baten ikuspegitxik eh? Hemen ikusten dugu igazko bat, zela neure kantolatute, ba, izen buru az, ip, da igual, askotan ipuñ, izena, ipuñ buru, ipuñek eukida gero antzarkisek ez dauko hori ipuñ buru, eure ja moldatu jabe. Eta zierako ipuñan itxure epestauka ere kantzarkisek, baina eurak enjaku danez, eta euran parte hartzia zen jaku danez, guk horreztotzau bape garrantzirik emoten. Eh? zuen, eh, noiz, non, pertsonaiak, eta gero eurak etxe dabe marrazkisek, eta zelane eh, girotzen dabe. Eta gero, behin hau karrajutan ipinitxoten da eskolan zir, dator, dator ba, benetako antzerkisek geletan etxeko e, uni. Eta orduan, egun bat ipintzen da, antzerki egun emodure, kartelena aurretik ipintzen da, irakasli badakise, eta orduan, gelazgela juten di ikaslik, eskola guztin zir, ba, euren antzerkisek antzesten. Eta benetan, e, da, e, usta, ez da dutena, grabetaku eta ikusteku, hasieran zelako urduri da zen, baina gero, ba, Hasiera baten ez da be, bueno, nik horrestan nahi hor gelan, eh? Nik alba beste gelan ze hor nebrea naixi da, ero nebrea isti da, ero ez da izen ja. Eta amaitzen da be, horrestu egin, horra sartu biga, benga, guazen da nokorra ez da izer. Eta osa izaten da, giro bat eskolan, benetan merezi bena ikusti, da aldo zuen guztio, bai, bitat ez hau, ez antzerki kalidadi ikustea, eh? Baizik eta eskolako giru, eta eskolako koezinoi, eta eskolako e, parte hartzi ikustea. Da, bueno, bat emateke aldera nahi bada hori, dut, denpora guk badak denpori, denpori, erosta lan gabizten denporaz, baina bat ematen nahi bada oso ze galdetu, ba, ontsi da momentu, galdera emate etxeko. Bueno, da bestelan, ba, eskerrik asko entzutearen.